ditugu lau bertsolariak, eta, saioari egingo diogu bai. Baina hasi aurretik, Arturo Kampionika eta Aika Euskaltegi eskerrak eman dizkiegu saioa antolatzen laguntzeagatik, eta Iruñan Euskaren alde egiten duten lan guztiagatik. Ikusten dugu hemen Gine Euskaltegietako ikasle asko etorri dela, orduan eskerrik asko ikasle, irakasle eta euskaltegiei. Eta besterik gabe ez naiz sobera luzatuko, hau dira protagonista gaur, beraz aurkeztuko dizkizuet eta haien agurrekin hasiko gara. Julio Soto, Alaia Martín, Saio Alkaiza eta Maialen Izan. Arratxalde onzemuz gogotxu seguru, zibiboksek itxura ederra hartu du. Holtzan boskote bat gatoz buruz buru, hariko gara ordu eta laurden inguru. Tazuk ere bersoa baduzu helburu, zurekin seikotea osatuko dugu. Arratxalde on ta ongi etorri, beti oidugun bezala, jaso nahi dugu horma hauetan, pilatuko den epela, Iturramako euskarak baduta izango du nibela, frogatuz sortu nahiko genuke, arrunta ederra dela. Taste azkena asteko egun, onena izan daitekela. Besta usaina dago, ta urteroko zita, ea ideiak argitzen dizkiguten tita. Zer moduz Iturrama zehatxalde polita, ni urtero egoten naiz bekin eserita. Zer moduz Iturrama zehatxalde polita, ea zer moduz nagon holtzan jarrita. Arratxalde on hau jende pila, naiz inoiz ezten gehiegi, gu prestu gatoz erantzuteko puntueri eta gaieri. Saio ederrena opa diegu, etorri dira nahieri, hasiera on bat emateko Iturramako jaieri. Bersolarien agurrak entzun ditugu, baina eskatuko diot Juliori altxatzeko, bai? Julio denok ezagutzen dugu, urtero etortzen da ona, Iturramara, bertakoa da auzokoa denok ezagutzen dugu, baina bakarren bat ikusi dut hortik, besteak, bai Iruneska, Saioa, Alaia, ez da liatzen ari zaretela, baten batek esan dio ondokari, Lujanbi hori, ez ondokoa eta.
Ordan Julio, aurkeztuko dizkiguzu mesedez, eta zuek erantzungo diozu Juliori. Alaia Martin Oiartzuarran, lehenengo jarririk tira, 87an sortu zen, aidenak ala balira. Irrati esatari bestetan bersolari, ta aspaldian jira bira. Igeldoko ertz baten bizi da, itxasoari begira. Igeldoko ertz baten bizi da, itxasoari begira. Mila esker bintzat ez duzu egin, nire akatsen zerrenda. Etxetik kanpo aingeru bat naiz, ta etxean berriz prenda. Nahiko nuke zuzenduta detaile bat kendu, onartu zaidazu benga. Ze itxasoa kasu batzutan neri begira egoten da. Ze itxasoa kasu batzutan neri begira egoten da. Saio alkaiza antsoa indarra, hemen jarri da urrena. Haure satarita bersolari doa bidean barrena. Naiz eta ez dakidan ta pena ematen didan, jaiotze urtearena. Esan beharrik ere ez dago gaur bera da gaztena. Esan beharrik ere ez dago gaur bera da gaztena. Alde zarreko bizilaguna, Julio ez naiz antxoa indarra. Gaztearena bueno pasa zen, baina esatea ez da txarra. Daude 11 txori, ni naiz tipalta hori, ta dut aitortu beharra. Ni ez berdin zen erraza dugu, naiz famosa ez den bakarra. Ni ez berdin zen erraza dugu, naiz famosa ez den bakarra. Hernani aldetik Iruñaraino, dator bistan den bezela, bersolari ta sortzaile haundi,
dauka 11 txapela. Bersotan nabilela sekula dena dela, olako estua asunik. Enun sekula uste Maialen aurkeztu beharko nunik. Enun sekula uste Maialen aurkeztu beharko nunik. Nik zu aurkeztu izan zaituta, orain trukea da lege. Transmisioa eta emana da bersogintzaren mesede. Ni naizela sortzaile zenion erdi praile, zenbat lora ala fede. Lotxik gabe esan dezakezu zarrena naizela ere. Lotxik gabe esan dezakezu zarrena naizela ere. Beno, ederki aurkezpenak eginak, ziko gara bai ofiziotan, eta altxatu mesez hortako Julio eta saioa. Bai. Beno, aita alabak zarete, bai, zu Julio aita, eta saioa 8 urteko alaba. Gaur saioak urtebetetzea du, saioaren urtebetetzea da, bai. Eta Julio oparia erosi diozu, opari ederra, etxean zaudete ospatu duzu, kanta, tarta, eta opari eman diozu. Bai, printzesa jantzi ederra, oso polita, Disneykoa. Baina saioak, holas izan dizu. Aita, nik ez dut printzesa izan nahi, printzesak ahulak dira, nik printze izan nahi dut. Gaur 8 urte bete dituzu, kandela, tarta eta flana. Ekarri dizut paper artean oparitxo bat neukana. Soineko arroxa bat printzesa ark, telebistan zeramana. Nahiko zenula uste nun baina, barka zaidazu laztana. Jendeak Ariel izan nahi zuen, nik Benji Oliverrena. Nere belaunak ziren zipriztin, talokatzez bete dena. Printzesarena ekarri duzu, aita hauetzen onena. Toisarasean agortu altzaie, printzesan dragoiarena. Ez hori ere bazegon baina, nik nahi nuenez horixe. Zezaplazteko eman didazun etzaitatzen duko aixe.
naiz printzeana nahiko zenuken, naiz badauzkagun bi klitxe, ez duzu zertan izan maitia, ez printzesa eta ez printze. Egun batean printzesa printze eta gero espageti, sorkuntza baitut oso zabala eta irekia beti. Opari hori eman beharrean egonen ginen ederki, eman dirua kudeatuko baitutzuk baino beki. Beraz ahaztu gaitezen printze, az gaitezen printzesekin. Berriz barkamen eskatzen dizut, enuke nahi berriz egin. Baino ez zaite lotxagabetu dauzkazun urtetxoekin. Nik dirurik ez dizut emango, baina etorri nirekin. Besarkada bat eman nahi eta ustez hori da oparo. Zure ondora joan nadila zeude okertuta zeharo. Ez da dirurik, ez da oparirik, ordua maita akabo. Zure ondora zertara noa bertan saririk ez badago. Ara barkatu baino saria, hain garrantzitsu alda ba. Aztu ezazu oparia ta, zuk segi azten alaba. Zure eguna bukatzeak da, tarta eta txokolata da. Bildu ditzagun azken apurrak, eta goazen lotara. Goazen lotara baino eguna, gaur izateko itzela. Errepikatu behar dugu estena, taldatuko dugu bela. Eman berriro tantzezuko dut, zoriontxua naizela. Ta zukaitatxo antzestu alduzu guraso nazarela. Eta horra zuen gaia bai. Asmatzailean zarete bai, eta hilabete askoen ondoren denboran bidaiatzeko makina asmatu dute. Denboran atzera eta aurrera bidaiatzeko makina bai. Pentsa zien luzea den historia eta zenbat une eta garai bisita daiteken. Bai, gauza da makina ez dela behin betikoa. Bai, prototipoa da edo, eta bidaia bakarra egin dezakezuen. Bai, eta ez zarete ados jartzen. Hora, joan nahi zuen.
historiaren aria beti, jakingarria zeharo. Historia aurre burnizko aldi, edo eta erdiaro. Baina gerora joan nahi dut nik, aurrerago, aurrerago. Nafarroaren etorkizuna emozionantea dago. Asmakizuna, asmatuta egin dugu asperen, nahi dugunean iganden, nahi dugunean astelen. Nafarroako etorkizuna, naizta irrikaz diren, ez daukat garbi emozioak positibo ote diren. Baina iragana jakina dugu eta jada berdin. Zertan Nafarroko erreinu lehengo mendeko San Fermin. Nik gobernua eta udala, zertan den nahi nuke jakin. Ta ze pasa zen gure hizkuntzaren kontrako autobusarekin. Autobusak gurpil gabe garraiatzen du trantzeko, sarri martxa atrasadu esku frenoen antzeko. Nafarroan bertan gera gintezke atzerantz bidaiatzeko, orain 4 urte edo hasi zen aldaketa ospatzeko. Orain 4 urte egin du hemen animoak gora, baina alere eskuinak ze indarra, ze polbora. Etorkizuna nahi dut ikusi bidaiatuaz gerora, baino akaso etorkizuna iragana izango da. Ez dakit norantza joan galderak nauka ezpaian, non jarri etorkizunean naiz negoziazio mailan. Hizkuntzak ere ipintzen gaitu, gehiago nahiren talaian, sinpleagoak ziren gauzdenak dinosauruen garaian. Imaginatu herri bera euskara ikasi grinean, bortxaketarik ez dela ta libre San Ferminean. Ta osasuna primeran eta gainera azken finean, Euskal Herriko bertsolarien finala ere Iruñean.
bertan geroa azaldu hobe manira atxiki. Biharko eta atzoko gauz ez pentsatzen oigera jaiki. Nik orainera etorri nahi dut eta biharra eraiki. Altxa horrengorako mesedez, Julio eta Alaia. Gauza xelebre bat eginiko. Julio, Ozkailuan dagoen, Ozkailuko iskina batean dagoen limoia da. Hilabete daramat. Ozkailuko iskinean. Bai, ez? Inork ez zaitu ezertareko erabiltzen. Bai. Aldameneko apalean, txokolateak orotzen dituzte. Eta horiek egun batek bestera, desagertzen dira. Bai, zu hor zaure abandonaturik, zurekin gauza asko daiteke. Gaur aldameneko apalean, Alaia txokolatea, sartu da. Bai, eta dagoeneko ja pastillatxo bat, hartu diote. Bai, sartu berri eta ja kasu gehiago. Egin diote Juliori baino. Bai? Atxaldeon txokolate, aitz goxo zaude aitz, ona ekarri zaituzte, gogor kakao saiz. Aurkezten hasiko naiz, ala hasten naiz maiz. Julio dut izena eta inmortala naiz. Julio dut izena ta inmortala naiz. Nire bila joan dira, goizean libela, jauntza bat falta zait badaukat nibela. Limoi bat ote zara, ze limoi itzela, kolorez uste nuen lima bat zinela, kolorez uste nuen lima bat zinela. Aseran hartzen nuen nik pena itzela, enin dutela inoiz hartzen takauenla. Baino ikasiz ta ikasiz joan naiz dena dela, hainbeste kazitu naiz, gozotu naizela. Hainbeste kazitu naiz, gozotu naizela. Jadanik frigoaren jakintxu ilustre, ez dizute atera horren beste lustre, inutila zarenik etzazula uste, ambientadore gisa hartuko zaituzte, ambientadore gisa hartuko zaituzte. Txokolate puruak dakartzatenetan, mantxo jaten dituzte bestela penetan, 30% kakao zatozen honetan, zuakatuko zaituzte biarratxaldetan, zuakatuko zaituzte biarratxaldetan. Arraka
gaituzte atsegin. Ni ontzaz bete-bete naiz egon beinepin, zuk begiratzen nauzu ontza begiekin. Zuk begiratzen nauzu ontza begiekin. Behin nintzen limon oso, ta gero eria, orain naiz limon erdi hemen eseria, hainbeste urte eta haze tragedia, oraindik ez dut bilatu naranja erdia, oraindik ez dut bilatu naranja erdia. Zer horri oso zara zeure aldartean, romantizismo hori utzi apartean, fusioa nola ez genuken kaltean, ea batzen gaituzten bizkotxo batean, ea batzen gaituzten bizkotxo batean. Altxa Maialen, mesedez. Beno, bakarkako gai batzuk, nahi nituen prestatu, txapelketan bezala eta baina ideiarik ez dakadanez. Lagun bati eskatu nion aholkua eta esan zian gaurkotasuna izan baruzutela, orduan berriak argiot eta listo irakurriko dizut, bai. Titularren bat. Israelek hildakoz ereindu Gaza. Israelek hildakoz ereindu Gaza. Hain harriturik ta hain mindurik gaude gu begira ara. Zisjordania ta Gaza diren kaiola txikietara. Batzuk harriak jaurtitzen dabiltz, ta beste kainoikada. Violentzia ez da onargarri esaten da maiz ta ara. Violentzia onargarri da boteretsuena bada. Larairarai, larairara, boteretsuena bada. Gerratxa hori gerarazteko beharko genuke presa, baina aitrampen arrokeria ez da Merkelen estresa. Eta guk esan bai baina, zerbait ein albageneza, Europa parte interesetan parte eta baita jueza. Beretikaren gainetik dago beti bere interesa. Larairarai, larairara, beti bere interesa.
goratzen dute jainkoa. Ta beren lurrak txikituz dator tanke bat nora nahikoa. Tari begira gure Europa aurrerakoia laikoa. Hain aberatsa garai batean gaur hain bihotz gabekoa. Gumintzen gaitu gazak bai baina ez gaitu mintzen nahikoa. Larairarairarairara, ez gaitu mintzen nahikoa. Ahi atxabai da zuen. Bai? Saioa eta Maialen, gaztetan, punkiak ziren, bi punki ziren, bai? Eta beti zebiltzan herri-zerri, gaztetxe, festa, txakurra, malabareak, eta beste, bai? Bueno, denborarekin aldendu ziren, marandu ziren, eta, bueno, saioak igual segitu zuen, eta igual segitzen du gaur, bai? Herri-zerri. Baina herri bateko jaietan, malabaretan eta, non ikusi dut, Maialen, Mercedes batetik jaisten, doktore jantzia trajez jantzita, gominatua, bai? Bueno, elkar ikusi duzko. Mercedes hau lortu dut malabarekin, beste mota batekin, lehen ezpazenekin. Zuk ere aurreratu duzu ekin ta ekin, lehen 3 bolekin ta orain 4 bolekin. Larairarairararai, orain 4 bolekin. Ta 5 bolekin ere nabila bastante, mazak hartzea ere ez da nere kalte. Punki omen nabilela zabiltza jotake, ba hori gaur etorri naizela elegante. Larai, laralai, laralai, naizela elegante. Zure jazkera duzu oso egokian, gaurko mundu ontarako ez da aitzakia. Jendea pobre dabil, ta ze errukia, aberatsa izatea da orain punkia. Larairarairarai, da orain punkia. Lehen malabarista eta doai asko, gero bertxotan hasi ta onenen kalko, naiz dugun aberatsa onartu beharko, arropa zaharra dauka bertso saiotako. Larai, laralai, laralai, bertso saiotako. Horrela jazten naiz bai, kontestua kasu, dotoregoak ere
badauzkat aizazu, eta zulen oin beltza, ta juerga jotasun, orain behintzat zapatak bioik badauzkazu. Larai, bioiek badauzkazu. Neska gogorra zela nuen antzia, zapata elegantea kritika erauntxia, ni punki naiz janzkeraz bera ikasia, nik daukata azalata berak esentzia. Larai, berak esentzia. Zuk zure malabarrak ta punkarra sena, zure txakurrarekin zabiltza maizena. Fenomeno bitxi honek nola du izena, jabea argala ta txakurra gizena. Larai, txakurra gizena. Gaixo dago txakurra, ta hori du traba, puztuta bibirikak ez dauka algara, ni ere justu, ta zupozik zara, Don Simonaren zako txamponik bada. Larai, txamponik bada. Eskatzen badidazu, ere naiz izutzen, aberatsa naizenez, portatzen naiz zuzen. Hartzazu bilete bat, ta hasi nik urtzen, ze txampon bategatik ni ez naiz makurtzen. Larai, ni ez naiz makurtzen. Billetea hartuta, ta ongi gordeta, kendu beharra daukat punkian kareta, gezurretak orrastak, zikin kamiseta, audia horko iskinean utzia duteta. Larai, utzia duteta. Berri hartuko dugu berriz ere, bai, Julio? Altxa, mesedez? Bai? Puntu hau. Zutako, bai? Emakumeen futbolaren garaipena. Reala eta Atletik elkarren aurka arituko dira Espainiako Kopa final laurdenetan. Joaneko asteburuan izango da Zubietan, eta itzulerakoa maiatzaren 23an Lezaman. Emakumeen futbolaren garaipena. Reala eta Atletik elkarren aurka arituko dira Espainiako Kopa final laurdenetan. Joanekoa asteburuan izango da Zubietan, eta itzulerakoa maiatzaren 23an Lezaman.
Reala eta Atletiken neskentzat txampainan, dira zelai handitan jokatzeko ainan, naizta berez hori den albiste bikainan, ez dezagula geure bururik engaina. Ala da futbolean, ta zer frontonean, zein gauez kaletan nola komonean, egongo gara ongi ta umore honean, albiste izateari uzten dionean. Nahi dena irakurri, oi dugu sarritan, albisteak pozten nau, ez hasi herritan, naiz berri polita den idatzi berritan, bada bestelakorik aurreko horrita. Hurrengo ariketarako eskatu nahi dizuet laguntza, bai? Zure guztiei. Lagunduko diguzu, mesedez, kantatzen. Bai, altxatuko da saioa, mesedez. Eta saioak nik emandako gai batekin abanera bat kantatuko du. Abanerak 8 oin ditu, lehenengo aberak kantatuko du, baina hortik aurrera isilduko dituzu, bai? Eta zuek kantatuko dituzue, bai? Oina errimatzen duen hitza da, orduan lehenengo errima berak kantatuko du, baina hortik aurrera zuek mesedez lagundu, baina ozen, mesedez, saiatu. Bueno, kantatzen zautezu, lagundu edo, bai? Saiatuko gara ez? Ez moz. Saioa, zein zen zure txikitako ametsa? Zein zen zure ametsa, txikitan? Bai? Kantatu, Erraietara sartuta, neukan bertsoaren arra, banekien bide ona, zela ta ez bide. Errima eta doinua, bide horrita, iparra, baina horretan arituz mantxo nintzenez. Hala ere segitu nuen txirritxarra barra, gaindituz gainditu behar nuen holtzarako. Pozik eginez bidea, xamurtasunata. Bertsolari izatea zen neukan amets. Ederki atera denez, beste galdera bat egin dio.
Eginen dugu, ez? Espera. Bai, saioa. Bizitzan, egin ez duzun, zer egin nahi duzu. Hila burretik edo, bueno, badu. Baina, egin ez duzun, zer egin nahi duzu. Bizitzan. Erkies. Bizitzaren norantza hau, ez da bakarra ez da itxa, dugu askotarikoa eta beste hitz batean. Gauza asko probatzea, ez da gogorra, bortitza, zuri eta beltzan artean, existitzen baita. Kantatzen ea irteten, zaigun noiz baita argi. Bertsolari, kazetari, sarri esatari. Asko probatzea ez denez, kondena edo desditxa. Gauza asko egiteko gozatu nahi bizitza. Alaia eta Amaialen, zitu mesedez. Beno, zuek, Iturramako jai batzordean zabiltzate. Bai, urtero jaiak antolatzen eta egia esan, jaietako programa ez duzue bat ere gustoko. Bai, dena aldatuko zenukete. Baina urtero proposatzen dituzu gauzareak eta inoiz ez dituzte onartzen. Baina ez dute bat ere gustoko programa. Bai, aurten, jende askok utzi du jai batzordea. Lana dela, etxea, semela bat. Eta halako batean, bakarrik geratu dira jai batzordean. Biak bakarrik. Ederki. Pentsatu duzue, bai? Hankaz gora jarriko duzue. Dena aldatuko duzue. Jaiak antolatuko dituzte, baina jai berriak, gauza berriak. Iraultza egingo dugu ta erradikala. Data ere aldatu, behar da berehala. Abuztun egin leike, abendun bezala. Bazkari herrikoian, tartaren timbala, barazki timbalen bat ta gero seitana. Hori beharko dugu bakoitzantzat bana. Festa egin beharrean, egin zagun drama. Bazkari veganoa, azetxerri jana. Nik hortan nahiago dut beti klasikoa. Berriz ere berdina, berriz mitikoa. Seitana eta tofua nolako bikoa. Tarandano zumoan, beteta litroa. Alkoholik ez txosnatan, ta barra librea. Hori festa gogorra da adiskidea.
zumo pina. Horrela egingo da jende artean pina. Ta gero euskal dantzak eta kriskitina. Ertzeko festa honek behar du erpina. Ta kontzertuak ere musikarik gabe. Musika klasikoa uste nun alaren. Jendea izan dadin bere hitzaren jabe. Festa geratuko da prozesion pare. Piskat aspergarria ezote da hori. Igandetako plana aste osoan ongi. Gau pasa egin beharko da behintzat bat edo bi. Zerbait proposatzera ausartu zer hori. Gau pasa egingo dugu bakarrik prestatzen. Elkarri eskutik hartu eta errezatzen. Gizakatean antzakari naukezkatzen. Aurrolloa izango da paraneinagoa zen. Ez dut uste luzaro iraungo duenik. Zuregan ezan duzu bai itxaropenik. Zezenik gaberenik ez dut problemik. Aspaldi lekuotan ez dago zezenik. Baina egingo nuke ostruken karrera. Beti hain originala izan baita bera. Gezurrezko animalizegiak gainera. Ta gero kale jirak eta goitik bera. Goitik beratarako aldaparik ez da. Aldapa bat sortzeko banekarren kezka. Aize aspergarria auzozoen festa. Uste dut burutuko dutela protesta. Baina egin behar da gure apustua. Orain ez saiatzea ez baita justua. Ospatzeko hilabete ona da guztua. Ia ba egiten dugun guztion gustua. Beno, beste jolas bat egin dugu, eta Saioa eta Julio, bertutut hortako. Askotan egin izan dugu, gehienok ezagutuko dugu, beraz, hitz bat erakutsiko dizuet, zuei, eta biotako bati, eta besteak galderantzunez, galderak eginez, asmatu beharko du. Bai? Julio, zuk asmatu beharko duzu, hitza. Bai? Julio, mesedez, bera irakuriko, bera ire, bai. Bai? Argi gera dadila ez dut deus ikusi. Ikusi bazen ure zalantza eta guzi. Iruditzen altzaizu asmauko dudala. Ez da oso errezazuk uste bezala. Persona bat ote da edo objetua. Hobesan da Julio kontzeptu abstraktua. Kontzeptu abstraktu hori bizi alda edo. Ez da oso abstraktua pentsatu dut gero. Hurrena pentsatu erantzun baino lehen. Eske zure ritmoa mantendu nahi nuen. Zer daba objektu bat edota persona. Da objektu bat eta nahiko gauza ona.
Ukitu aldaiteke esku bakarrakin, baita nahi ezkero ere igual bi eskukin. eta objektu hori non gordetzen dugu. Etxean ez duzula Julio seguru. Nik ez dizut galdetu non ez den gordetzen. Maiz, apoiatzen dute barra baten ertzen. Beraz tabernan dago barra iskin baten. Ez duzu asmatuko ez gaurta ez aurten. Denok ukitu aldugu objektu hori noizbait. Nik askotan txikitan bururatu egin zait. Beraz lotura dauka umezaroakin. Bai igual debekatu beharko zuten gukin. Zergatik debekatu beharko lukete. Arriskutsua dela Julio dut uste. Parkeetan aldago edo nun bizi da. Bizi da txosna baten barrura begira. Nastu xamar nagota, parrerik ez egin. Txotxak laguntzat dauzka erraza izan dadin. Ari naiz gerturatzen pixkana. Ta pista bat Julio ez dugula arma. Eta biziote da tiro pitxoietan. Berez da bizi bera duguitza orain bertan. Araia altxa, jarraituko dugu berriarekin. Bai. A ver. Javier Esparza. Nafarroan badago euskaraz hitz egiten duen jendea, baina hutsaren hurrengoa dira. Kalean kaixo eta agur besterik ez dut aditzen. Enrique Maia. Hitlerren garaian juduak markatzen zituzten. Orain euskaraz jakitegatik edo ez jakitegatik marko. Euskarak badu nahiko nortasun, gaztelerak nahiko glamour, askok agurra ulertzen dute, edukazioan lapur, edozein gauza esanagatik, egia nola den gezur, mundua ola laburtuz gero, hain txuri beltzta hain labur, agur bakarrik entzun behar luke, eta ez gaixota agur, eta ez gaixota agur. Fibibox hau da adibide bat, hain erdaldun ta hain jator,
moderno denak erdaldun izen, bat jasotzen du derrigor. Eta batzutan lotxa eta bortxa, nola diren auto zigor, hori irakurriz garbi daukagu, hor garbi dago ez soilik hor, adierazpenak argi uzten du, nork seinalatzen duen nork seinalatzen duen nor. Adierazpenek badute beste, adierazpen baten antzik, denaz guztia dakien horrek, ez daukalako zalantzik. Euskera ere marragorritzat, aurkeztu izan dute kasik, baina badago eraldatzeko bideon ezain errazik. Eraso gisa ez ikusteko aukera bezala baizik, aukera bezala baizik. Ben orain esperimentutxo bat egin dugu zuekin, bai, altxa laurok mesedez. Bueno, aurrekoan lagun batekin izketan, bai, berak esan zian euskal kantutegia munduko handiena zela, bat euskal kanta dagoen eta berak zioen, hain luzea zela, euskal kantekin besterik ez komunika daitekeela. Elkarrizketa bat izan dezakegula. Nik sanion agian ez, baina sanion, bueno, bertsolariak agian kapaz dira, proba egin du gaiekin. Orduan gai bat eman dizuet, bueno, gai zabala, ez da dela saiz. Beno, zuek kantatu, baina, bueno, bertsoan, ez dakit hor nonbait, euskal kanturen baten, esaldi bat, hitzen bat, edo, bai, ez amaieran, ez oinen, bueno, nahi bezala, bai, aipamen bat egin, eta aski bat, ea, zer de Montres dehatzen den, eta, bueno, gai zabala, ez. Bai, zuek lauak, Iturramako jaietan, zaudete, bai, asteburu pasa. Konta iguzue zer moduz, eguna eta gaua eta. Festak iritsi eta ezin naiz etorri mauka motzetan. Uda berria dugula baina ai udazken koloretan. Udazkenean gaude talare, ezin kabitu etxetan, zoriontsuak sentitzen gara Euskal Herriko jaixetan. Gure kuadrillan parranderana, berriz eren inaizkaka, ta zuke perra badituzu ba, nik berriz daukarresaka. Iturramako jaietan eta pina zumotan nabil maiz. Zertu edan da mozkortzen naiz, ta piparreta zoratzen naiz. Naiz zumo pina probatu duen, askorik ez du edango. Gure kuadrilan, gurean mozkorra frango. Naizta mozkorra hemen badago,
pina edan gabea pila, kotxea ezartzeko behintzat dugun urteko ferrokarrila. Naiz zarandano zumoa dagon, bestan gu gara berats, ikusi bertan mendizaleak eta gu hemen gau pasaz. Nik tipo bati ala esan diot zurekin ezkondu jai. Tipo bat zela uste nun baina aifarola bat da ai. Ei zerbitzari etorri zaitez jaian egin behar da jai. Kafe bat utxa eta doblea ez dut ametxik egin nahi. Eta txosnetan musika gabe, edota musika kutre, alaitz tamaider jarri ezazu, benga txapon baten truke. Gaur gure aitak gure amari, gona gorri bat opari, ta aurpegira bota egin dio eta hor dabil dantzari. Hau da hau festa aspergarria, ta hau jendearen lata. Nere burua idiot animon naparritxeta zapata. Tabak batean hor txoritxo bat bere ego eta bando. Egoak ebagi banizkio, etzen txoria izango. Nik pajaroa esango nuken, begiratuta hainbaten, denak dabiltza aldiro neri ze guapa zauden esaten. Adiskide bat bazen gainera, zen orotan bioz bera, baina txungazoz beti etxera eraman behar da bera. Eske festa hau dago izan ere jende xelebrez betea. Aldapan gora auzorika auzo hobe dugu joatea. Beno, honekin amaiera emanen diogu bai bertso saioari. Eskerrik asko guzti hurbiltzeagatik eta badakizue bihar auzoko jaiak hasiko direla, orduan, animatu. Eta, komentatu nahi genizuen, amaitu horretik, saioa prestatu genuenean sarreratxoa kobratu nahi genuela, baina erabaki genuen nola egitea. Baina, horratean egonen da lagun bat saskiarekin mezan bezala edo pasatu nahi izan, baina, nahi duenak laguntza eman dizagun, bai, jaiak antolatzen segitzeko. Eta honen bestez, bersoarien agurrekin, agur esango diogu saioari, bai. Eskerrik asko etortzeagatik. Mil esker auzokide zurea ze glamur, espero egin izana atxaldea labur. Saia gaitezen pixkat naiz ez dagon txamur, gure espartza jauna eskubiko ikur. Kalera irtetzean tranquileta ziur, entzun ez ditzan soilik, kaixo eta agur.
Gaur zibiboxen hainbeste margo, arandanozko hainbeste ardo, surrealista joan da beraz, guere ezin gustorago, guere ezin gustorago. Azken ohar bat utzi nahi nuke, iritsi dadin harago, konbentzituta zeharo, bertsoa plazer handi bat dela, ta holakotan gehiago, ta holakotan gehiago. Ana Beltranta karrerika da, hemengo Pepen nibela, txistorrarekin fustigatzen zen, emakumean bestela. Naizta euskaldunak iritsi dira, sarri esaten duten bela, begira zeinen entzule finak ta zeareto hitzela, ez gara etorri hemengo gara, ta izorratu daitezela. Iruñak euskaldun trazatu hemen ta da arnasa, plazera eta jolasa. Eskerrik asko, asteazken baten irudi hau da demasa, ederra zegoen plaza irri eta txalo jasa, aio jaiak ondo pasa.